Egun on. Ze ondo Nora etortzea izan duzulako, eh? Bai, eta ze leku politean ere. Kaixo, Nora. Kaixo. Nora Arbelbide idazle lapurtarra gonbidatu duzu saiora, Amaia. Konta iguzu zergatik. Batez ere, liburuan parte hartu dulako eta oso parte garrantzitsua iruditzen zait eta interesgarria. Ze beak kontatzen du komunaren garaian, nola zegoen hemengo iparraldeko egoera, o ze gertatzen zen edo. Bai, azkenan, Edoi Etxartek proposatu zidan, gibeleko solas hori idaztea, Amaia Lasarekin, <laughs> da nik ezin izan nuen ez erran, nahiz eta ez naizen historialaria. Baina, gonbidapena hartu nuen eta erran nion, jo aintzina, goazen ikustera ez, ene galdera zen, garai horietan komunaren, ideia horrekin langile mundua zertan zen Eskual Herrian. Beraz, Hego Eskual Herria ez dut ongi ezagutzen, karlistadak eta oraindik ikastekoa dut. Baina, banuen oihartzun hori Lapurditik, bereziki ikusten ditudalarik hainbeste karrika deitzen direnak tier, karrika Tier, dela bai. tier, komunaren sarraskiaren hobenduna. Sarraskiaren, bai. Gambetta, Bai. Jules Ferry eskolak badira geldi-geldia eta Jules Ferry gora aipatzen du, nahi baduzu iruditegi frantsesak, baina azkenean ikusten duzu komunan ere bere nola ejan, populuaren kontra tiro egin duela ere, pff, paso. Eta hori bakarrik ez, Ez, hori bakarrik, kolonialista bai, hori da. sutsua zan, eta nahi zuen, kultur frantsesa leku guztietara eraman. Bai, eta orduan hor hasi nintzen oihartzunka, eta hori kolonialismoa ere garaian hainitz indartu zen, eta beraz, saiatu nintzen, Louise Micheli esker, beste alde hortara begiratzen, eta Napoleon hiru, beraz aipatu duzuena, Biarritzeko hotela, Eugenie, denak ze polita den, salbatu dute Eskual Herria, ez bat ere. Eta beraz, oihartzun hori ez, langilea zertan zen, eta egia da, beraz 1871an, ez zen baita ezpada izan nik dakidala komuna bezalakorik, Lapurdin, Baxe Nafarroan edo Xiberuan, baina bai lehenago izan ziren oihartzun batzu, eta edozein gisaz 1871 Pariseko giro hori ez zen izanen 1848ko iraultza gabe. Eta beraz ibili naiz hor hariak tiraka eta bat tiratu dut bereziki da, nola, 1826an, ez naiz historialaria bezala bilakatuko, baina, laburtzeko oihanak, biziki, nola erran, iturri importantak ziren garaian. Eta oihanak komunak ziren, denenak ziren, eta bazen, egurra, moztu, animalientzat jateko lekua, eta nik dakida zenbat, bide baziren hor. Legeak, hertsitu zuten hori. Eta beraz, hor izan ziren oldartze batzu, eta 1848ko iraultza, Europa mailako iraultza izan zenak ere bazuen ukan zuen oihartzun. Eta bi adibide ematen ditut, bat da Donibane Garazin izan zen bat, gero Atarratzen ere, izan zen beste oldar bat, ez dakigu gizonak emaztez, mozorrotuz, be nik nahi dut pentsatu emazteak zirela. Emazteak zirela. Xuri jantzia eta ikatzarekin eta beldurtu guardiak eta erran nahi dut, bada istorio hori ez dena baita ez bada historia liburuetan aurkitzen, Hori. eta nahi nuen kontatu eta horregatik, Biba Libertatea ere, bada hori. Gertatzen dena da, gehienat beste, ate bat ireki dudala eta bada ikertzeko hainitz, da 1870ean iparraldetik, 70 eta pixka lehenago eta gero, odoluste ikaragarria izan zen. Hainitz joan ziren Eskual Herritik, erbesteratu ziren, ez zutelako lanik edo, eta hor, be nuntzen proletarioa, nuntzen langilea, joaten zen atzerrira. Nahiz eta hola labur bildua, behar bada karikaturala dirudien, baina milaka eta milaka jende joan zen. Beraz, ez ziren oldartu beraz joan ziren, ez zuten Ez beste zegoelako aukerarik. jenderik. Ez zen jenderik, hori da. Ene ustez, eh?